guztiok badakizu urtero batzen gara, helburu baten alde eta oraingoan esklerosia anizkoitza gaixotasunari aurre egiteko batuko gara guztiok. EITB maratoia badator rateioka eta, parte hartzea zuena ere oso ondo etorria izango dela. Errepikatzen ari garelako, etengabe gainera geldi ezina garela, froga dezagun hori, eta hortxe dituzue, laguntzak eta helarazteko bideo guztiak baliatu eta lagundu EITB maratoia. Zuek ere osatzen duzulako, batez ere zuei eskerra egiten delako. Miluze, astera goaz, eta lehiaketarako zer behar dugun, gure super lehiakideak. Ainhoa eta Maider zen moduz? Ongi, bai, ongi. Ongi, ederto, 3. saioa, zuentzat, 394 euro eskuratuta. Dagoeneko, ondo, ibilbide polita egiten? Bai, gustora. Gustora? Bai, Ainhoa, gustuak ez bai. Ia ez bukatzen hemen, hola goaz, Bai, urrengo aia da, etxeko maia. Etxeko martxa. Agizu ez ere egin eutxi, indartxu. Hau paneskak, ongi etorri. Eusteko asmotan, gure getajarrak, Izarota Nerea, eta garaituko dugu getaja ondo auskatzen noski, zailena egin dugu leku hartzea. Orain zer egin behar dugu? Jala saio hau eta finalea iatu. Osondo. Eta gainera irabazi. Eta irabaziko bazen dute, aipatu duzue bidaiatu egin nahiko zenuketela. Nora, pentsatu dugu hori, edo... Goizean egon gaitzaiten. Abai? Diru asko irabazten badu Maldibasea jongo dela. Bale. Ze ondo. Eta asko irabazten ez baduzue? Landetara. Planak hortxea daude, ea egi bihurtzen diren. Ados, animo. Antxon, kompetentzia daukagu hauekin. Benetan? Bai, Tolosarra alde batetik eta Bermiotarra bestetik. Guk bakarrik ez du erakutsiko bikoton egiten dugun, Libeta John, ongi etorri. Zelan zauzi, Gerto. Jon eta bizok ezagutzen gara. Bestak beste alkartasuna dantza taldetik. Aspaldi, egiz esan ni, dantzan, baina jarraitzezu, Jon? Bai. Ze polita, ze Libe eta biok ere ezagutze dugu elkar atletismo pistatik. Aspaldi ni. Bai, Janezela egiten. Libe, Jon, nondik ezagutzen zari eta beste lan animatu zarete, etortzeko? Euskara Abenturan ezagutu ginean, ja duela urte batzuk. Eta hor, udaran entzun geronen hasiko zinatela eta apuntatu beharko dut, azkenen. Baina, Euskara Abenturan ezagutu zen duten elkar eta gero beste abentura bat ere maitasunaren abenturan murgilduta zaudet, ez da? Bueno. Ze polita, txarado bero bat! Libeta Jon, eta erakusten zatezkide Tolosa Bermio konexiona dela. Ia albadun erakutsi. Ondo, ongi etorri, bikote. Zoragarri, abentura berri bat Miluze astera doa, Erne! Aste parean ditugun gaur bai. Neskak, bazarete, adibide ona, pare ederrana, gure aizpak, Ainhoa Maider, zuekin, jolas egingo dugu, badakizue bertsolari txapelketa nagusia ateioka daukagula. Finala, datorren igandean izango da, Nafarro Arenan izango da, aspaldiko partez, beketik, Iruñera pasatuko dalako. Txapeldunekin egingo dugu jolas, bertsolari txapeldunak alde batetik, eta ze urtetan lortu zuten txapela bestetik. Hartu leko mesedez. Ainhoa eta hoiek osatu beharreko lehenengo pareak gaur. Guazen denpora. Maialen, Lujanbio? 2013. Ametsar Zaius? 2013. Osondo. Maialen Lujanbio? 2009. Jon Lopategi? 1960. Ke ba. Ez. Xavier Ramuriza? 1982. Osondo, Maider. Jon Lopategi? 1989. Sebastián Lizaso? 1986. Basarri? 1960. Bai! Osondo! Bai! Tartean akatsatzuk egin ditugu eta presaka amaitu behar izan dugu proba, baina hala amaitu dugu. Denak asmatuta, Xabier Ramurizak 82an irabazi zuen bigarren txapela, Maialen Lujanbiok 2009an bere lehenbizikoa, Ametsar Zaiusek 2013an txapela jantzuen Lapurtar bakarra bera, Sebastián Lizasok 86an, Basarrik 1960an eta ariketa Borobiltzeko Lopategik 89an, 60 puntu eta txapela! Oso ondo! Ederto! Jarraituko dugu, eta Euskal Telebistaren bitartez be jarraitzeko gonbite egin. Izaron ere bestelako kontuak, zuentzat, ibiltzen zari lasterkata? Izara zuen entrenatzen bai? Bai. Daulan mendi lasterketak eta? Ez. Ez. Ezagutu, zeo zer?
Horrekin osatuko dugu parean, ordu maira. Hartu lekue, nerea mesedez, Antxon zu bai. Ni bai. Korrikalaria, mendilasterketetan, bueno, ez dakigu. Bai, izango ditugu mendilasterketa batzuk dagokien luzera asmatu behar. Zorte hon, guazen, denpara. Hiru tontorrak. Egun dago eta mar. Goizu trail. Egun dago eta mar. Aramo. Iakatx. 21,5. Euskal Raid. 25. Hartu leku mesedez, nerea. Tira, hala izaten da. Batzuk joaten dira, beste batzuk ez dira joaten, eta datu hau guztiak buruan izatea, errazena ere, etzen Senpereko trailak 21 kilometro terdiko luzera du, Goizut trailek 25koa, Euskal Raid hau zen 130 kilometrokoa, Baigorriko ultra traileko ibilbidea, Aramotzek 28, Kamil Ekstremek 31,6, eta hiru tontorrak behira, hau bai, joan naiz tontara animazera, bakarrik. Bueno, zer da? 52, eta zuek punturik bat ere ez! Lastima! Bueno, izaten daude bai, ez da, segai egokitu eta zer dakigun zerrez. Libejon, gardakadan? Ba, ez. Puntuak biltzeko prest, nordu maira? Neu. Jon, hartu leku mesedez. Orain agertuko diren pertsona guztiak libe, bakearen Nobel saria eskuratu dute. Pertsona bakoitzak ze arrazoiengatik eskuratu duen, asmatu beharko dugu. Guazen, Jon, denpara. Jane Addams. Emakumeen eskubideak. Haupa, libe. Malala Yousafzai. Gazten errepresioa. Arri. Rigoberta Menchutum. Indigenen eskubideak. Osondo. Ama Teresa. Behartsuenak. Rene Cassin. Giza eskubideak. Haupa zuek. Eta Al Gore. Aldaketa klimatikoa. Hau da, Zera bikaina, Horrela hasi beharra dago, ni luzeko ibilbidea. Ama Teresak behartxonei lagundu zielako Al Gorek aldaketa klimatikoan kontzientziaziorako lanak egin zituen, Rigoberta Menchutumek indigenen eskubideak aldarrikatu zituen, Rene Cassenek giza eskubideak, Baionarrak irabazi zituen bakearen Nobel saria, Malala Yousafzai gazteen erreferente, errepresioari aurre egitekotan, eta Jane Addams emakumeen eskubideak defendatzen, eta zuek paren Nobel saria 60 puntu! Ondo hasi gara batzuk, besteak ez dainbeste, ikusiko dugu, isil-isilik proban zer gertatzen den Ainhoa eta Maider, Ainhoa gartuko du lekua, ondo? Aizpatasuna, beti aipatzen duguna, hemen konexio bat badago, ea baliatzen dugun behar bezala. Hortxe, biok prest, kontzeptuak ere bai, denbora. Plantxa. Osondo. Ikain. Isa burdina. Ilea garbitu, txampua. Osondo. Ea margotzen. Nintendoa. Bero? Joystick, mandoa. Jokua. PlayStation. Oso gertu, Ez dakizki gehiago da. Joko orokorrian? Bideojokoa. Bai. Ai, barkatu. Arrainontzia. Platera, sardeska, serbiletan, ogia... Ainhoa! Parrilla. Empanada bat. Etzen margotzeko, zer ez barru beteta arraia bazego, baina hortik empanadarainoko bidea empanatu egin gara, gu ere. Ni bai. Bueno, iru, asmatuta bideoieko barne, 60 puntu hau paneskak. Izarotan erea, mendil lasterketetan eta ez bereziki, imintzioka bai. Bai, lortuko dugu puntu sorta bat. A ber. Guazen hartu lekua, eta ea lehenbiziko puntu horiek pilatzen hasten garen.
beharra badago. Bixi, hortxe kontzeptuak, denbora. Jatekoa, Mintzioka, kutsilua, tenedoria, Oso ondo. bai. Marrazki bat, kamiseta bat, galtzak, Ondo? konjuntua, Ez. Europa Hortxe zauz, saltzailea, izara, oso ondo. asmatu behar dugu hau, Ea, Europa konjuntua, Europa saltzailea, denda, Nerea zehatza da. pijama, hori bai. Vale. Bizkor, jatekoa, bokailua, barru... turroia. turroia, eta hor bi bando izaten dira, argi dago izaro turroi gogorraren bandokoa dela. Nahiago gogorra, biguna baino. Nahiago puntuak, ez da? Bueno, bi, oso ondo dau, 40 puntu, hau paneskak. Eta Libe eta Jon, turroia bezain gogor hasi behintzat hasi zarete, pareekin, ea ala jarraitzen dugun, zein da aditua imintzio gintzan? Aditua, edo. Libe, oso ondo! Gustagun, atletismoan bai, imintziotan ere bai, akaso? Ea bat, Jon, zuk bota proposamenak, guk ere laguntzeko aukera izateko. Denbora! Tximeletie. Oso Bikain. ondo. Baterize, kajie, atabala, ez. Handize, orkestie, Venga, bero, Jon. tamborrak, tamborra die. Atabala, baterize, bateristie. Bero. zer? Perkusinue. Bai, Ai, bikain. kain. Beste marrazki bat. Leizue, atie, Ondo? logelie, ez. Eskutitze. Kartie sobrie, Bero? gutuna zala, ez da? Ez? Espilue. Bai. Venga, denpori dau, Libe. Vale, liburu bet irakurri, hasieratik amaierara, novelie, ez. Ez? Igiri, sarratu, Zer dari, Jon? kuadernue, Bero? karpetie, Bai. Peti, Bai. Bikain! Karpeti, azkenean sartu zaigulako. Gomak ondo marraztutakoan. Orduan, bai, gomak ondo marrazti ditugunean, bai. Eta bestetik ez dakit Libe izpiluari begira asko egoteko den, edo? dakit. Segituan asmatu delako, Bikain. Lau, bikain, 80 puntu hau patzuek. Eta, hitz eskultura moraz, gure hirugarren proba, neskak nor du Maira, Ni. guazen. Maider Ainhoa zuen bizitzako beste kapitulo bat. Hori. Zagutzeko irrikaz. Beste familia. Hori, bota. Ia sorti dauen, guazen neskak, denpara. Klima, Aldaketa, eragilea, beroketa, kea, ozonoa, paso. Gazta, esnea, laguna, jogurra, intxaurrak, membrilua, Oso ondo. benafarroa, zuberoa, bestea, lapurdi, Oso ondo. arrautza, oioa, erdian, gorringoa, Oso ondo. belarrian, Hartu leku, Maider. Bai. Bueno, eta trama familiarrak eta ezagutzeko aukerarik ez da izan, baina belarrian argizaria daukazuela, bueno, iritsi zaigu hori behintzat. Bai. Aurretik 3, oso ondo manda. 60 ondo. puntu! Oso ondo. Izan nerea, guazen puntua pilatzera, nordu Maira. Izan hartu leku mesedez. Bortxe,
Hitz eskutuak, banaka, ia zenbat asmatze ditugun, barato zuenak, denpora. Itxasua, Ura. Orion, Ibaia. sinonimoa, Errilua. beste bat. Batuan, Bi esan dituzu garraian. Erreka nerea. Ah, vale. umiak, Txupetia. behian, Pañala. batuan. Ez dakit. Paso. Kalean, Tabernak. pertsona, Jendia. dirua, Bankuak. elizan, Apaisa. kalean, Eskalia. Eskalea, denpora Eta kanpo. esan duzu, baina ordurako John Gongek gonga jo du. Eta punturik ez dugu lortu, aurrez ere behar ditugu hortxe dauden itzoi guztiak, pixoiala, errilua esan dugu, baina erreka ere behar genuen. Azkenean errekan punturik ez da etorri. Libe Jon, azken egun guztietan egon zarete hitz eskutua asmatzen, bata bestiegaz, seguru baiet. Erakusteko entzua da nordun baira. Jon, hartu leku mesedez. Baia, alkar ulertzen garan, eta banaka. Hor, jartzen duguna, zehatz mehatz, asmatzen dugun. Haupa bikote, denpora. Sikutasune, Desertua. antonimue, Itxasoa. goroldioa, Basoa. paso. Lepue, Bizkarra. zurie, Beltza. handize, Burua. gurasuek, Baserria. seme alabak, Familia. Bikain? Osondo. Oepa! Libe, familia oparoa, Bai. handia. Bai. Eta hori baliokide izan da kasu honetan asmatzeko, bi zuzen eman da 40 puntu. Bikain. Markagailuak nola dauden begiratu, azkar, eta 180 puntu Aranon, Getarian 40 puntu, Tolosa Bermeon, 180 puntu. Ba, tribunen berbak, erabaki horrak izan daitezkenak, Ainhoa Maider segunari eutxita, listo. Ainhoa, guazten, lehenengo taula, denpora. Tximista, Nafarroa berean. Txiribo gina. Tximista, Nafarroa berean. oinaztarria, Ibiltzeko dorpe dabilena, Bermeon. Juan Trinkoa, Kontu zikinak besterik ez dituena. txiribogina, Izaro? Tximista, Nafarroa berean. oinaztarria, Ibiltzeko dorpe dabilena, Bermeon. Juan Trinkoa, Kontu zikinak besterik ez dituena. aposaulia, Tximista, Nafarroa berean. Oinastarria. Ibiltzeko dorpe dabilena, Bermeon. Juan Tirrinkoa. Kontu zikinak besterik ez dituena. Bota? Zaborrontzia. Ondo. Adarra jo, Azkoitian. Handakondo ibili ederra. Bai, polita, eta zaborrontzia ere azkenean sartu zaigunez, izaroketan ereak 30 puntu. Zila goraka da, ia mantentzen dugun, Izaro, bigarren taula, denpora. Asko jan, Jorana, asko jan. Gitarra jo. Ziber? Asko jan. Larrua lasaitu. Alferkerian egon. Atxezatze izan. Asko jan. larrua lasaitu, Alferkerian egon. gitarra so, Txepela, bergaran. txaldana, Miopea, atarratzen. jorana, Ainhoa? Asko jan. Larrua lasaitu. Alferkerian egon. Gitarra jo. Txepela, bergaran. Txaldana. Miopea, atarratzen. Hey, bueno, azkenean hiru sartu dira eta 30 puntu. Nire jan, hirugarren taula, ia usten. Bai. Ia zuen.
Libe denpora. Zarata Urraul Goitin. Arroitua. Gezur arroak esaten dituena Leitzan. Poteosoa. Musuka aritu. Errekaitatu. Zarata Urraul Goitin. Arroitua. Gezur arroak esaten dituena Leitzan. Poteosoa. Musuka aritu. Karakola jan. Berba, Elea. zitala faltsua Hondarribian. Bilaba. Moskortu. Errekaitatu. Ez. Ainhoa! Zarata Urraul Goitin. Arroitua. Gezur arroak esaten dituena Leitzan. Poteosoa. Poteosoa Euko egin, Jon Ondo. Egandu esan dugu, agertu ginen taula oso osatzetik, baina azkenean Ainhoak eta Maiderrek 10 puntu. No? Eta markagailuak, Aranon, Ainhoak eta Maiderrek 220 puntu bildu dituzte, Izarok eta Nereak Getarian 70, Libek eta Jonek Tolosa Bermian 120 puntu. Eta abiatu zela, miluzera, Getariako trainerua, Izaro patroi zuela. Hementxe, ziabogari gabe, bukatu da ibilbidea. Zer sentsazio neskak? Ondo pasa dugu. Motxa. Motxa, bueno, eta diruz ere motza. Dirurik ez dugulako lortu, bidaia egitea zen asmoa. Bai. Bueno, momentuz etxerako egingo dugu, Hori da. bidaia hori. Hortik aurrera beste plan ematere sortuko da, noski. Baina zen do etorri zariela. Bai, ez da. Bai. Neskak eta elkar zagutu garana tartetxo hau batera pasa. Hau, neskak, Zai, eskerrik zarra! asko. Erronka bat, Ilaski, Esan. eta polita datorra A ver. guainera, miluzeoi ez zuzendu berri zueguna, ze badakigu, gu bezala zuek ere parrandan aritu zaleak, tarteka bada ere bazaretela. Parrandan, lagun artean, giro politean ari garela, askotan gertatzen dira alako despiste batzuk, zerbait esaten hasi eta kontrako esan, itztripuak dira, Bai. miluzen ere bataiatu izan ditugunak, itztripuak. Parrandan horrelakoren bat gertatzen denero, jako herriako bati geratzen zaioia betiko, eta errepikatzen du etengabe. Horrelako klasikoak, horrelako esaldiak, horrelako itztripuak, bildu nahi ditugu, gero guk jolasean aritu alizateko. Ez dakit Ilaskizuk horrelakoren bat daukazun. Babitu asko, Asko. eta ia guztiak Tolosako inauterietan. Wow. Zemat itztripu eta bestelako gertatzen Kontuz, diren, bai, mezu bat txarte idatzi eta ia betiko geratu. Ezin dut esan, bestela oso txarto geratuko nahi. Hortxe utziko dugu, baina horrelakoak... Nega, bat kontatuko, Bota, Ilaski. Iri nintzen, da momentu baten, erori, Erori, ez dakizelan. ez dakizelan. Eta galdetu lagundanari, non nau? Doin beti da betiko. Non nau, Ilaski, non nau. Mihilu zen. Hau oso intimoa da. Mihilu Eta zen orduan zaudete. erai lagundanak, azten Bai, gara, baina potetxu betartu eta, non nau? Non nau. Bueno, bat, tankera horretakoak oso polita hau, horrelakoak bildu nahi ditugu. Beraz, partekatu oso polita. Non nau, non nau. Non nau. Mihilu zen. Hori da. Oso, no? Fenomeno. Ederto, bigarren fasean hain zuzen be. Bigarren fasean gaude orain. Miluzako bigarren fasean zerotik hasiko gara. Primeran, Oso ondo. Bueno, neskak bikain, erakustaldia gaur be, apurtxu bet, ona iritsi aurretik, eta libeta jonze pozik. Bai. leku hartu dugula, eta ja. leku hartuta, oso ondo. Fenomeno. Irriparre bihurria zugaten Maiderrek eta Ainhoak ere, ez dakit horrela parranda giroan eta esaldiren bat. Bai, arrentona da kontrolemia da, bero kontuz. Ah, kontrolemia. Kontrolemia dago. Oso polita, ona, Polita. istripu ona. Eta horrek esan nahi du hori bota duzunerako, seguro nahi positibo emango duzula. alegia. Beraz argi ibili kontrolemian. Hoxe. Positibo datoz definizioak asmatuko bazen dituzte, are positiboago. Bazen puntua biltzera, biok prest. Ea ba, denbora. Lau ego handi dituen intsektua. Tximeleta. Tximeleta, zoragarri. Babesteko lurrean egiten den zuloa. Bai, hori. Lubakia. Lubakia. Gauez estaltzeko erabiliko duzu, Maindirea. maindirea. Zenbait intsekturen ezuntzekin eginiko euna. Zeta. Ondo, lore honekin infusioak egin ohi ditugu. Kamamilua. Kamamila. Kamamila, hori da, legearen babesik edo debekurik ez duena. Ez du ez babesik, ez debekurik. Hori da, Zatatetzen. mm, Alegala. alegala, zoragarri, bertako bainuetxea eta gailetak famatuak dira. Elgorriaga. Zoragarri, giza eta animalien organoa. Giarra. Organoa, Bihotza! zehotza, Ondo, baina, ze ondo gaur definizioetan. 750 puntu! Zofin,
Arerioak ez daudela bromatarako, Ez, joe. Zuek ere, seguru. Osatuko ditugu? Bai. Beste hainbeste? Oazen ba. Denbora. Irekidura luze eta estua. Zauri. Irekidura Irekidura, luzea eta estua da. Zirrikitua da hori. Eguna argitzen hasten den unea. Egun sentia. Bikain. Haizearen eraginez dabilena. Haizeak mugitzen badu? Bolada. Ez. Bultada. Haizea. Eolikoa da hori. Zure etxean hitza jasotzeko egin beharko duzu. Hitza jasotzeko. Galdera, ez. Arpidetza. Arpidetza hori bai. Pertsonen odolaz elikatzen den pertsonaia fantastikoa. Badakizu, pertsonen odolaz elikatzen da? Vampiroa. Vampiroa, ez da sortu. Liberen defentsan, aseran tokatu zezkizu nahiko zailak, Eta gero ja zara duda egiten da, vampiroa zer den ere. Eta definizio ikaragai vampiruei, baino. Bai, honetan. Ondo, hasi gara, gitxik-gitxike, 20 puntu zuen markagailura. Hieroglifikoak, neskak. Zer ikasi nahi duzu? Hemen nagon. Iketan, Neskak, lehenengoa denpora. Bada, erantzuna esati. mekanika. Oso ondo. Meka ikusten genuen, erromesaldia egiten da berkara, Arabia Saudin. Mekanika. Oso ondo. Oso ona hau, Asmatu egin behar da, Ai, baina ino ito batzen. Ea ba. Eroglio zer? Sofina, Ezagutuzu? Ez, oraindik ez da segula agertzen. Ni pez. Bera ere eroglifiko bada nolabait. Igual bai. Misteriotxua, Igual bai. ez du horpegia ematen. Bueno, baina maite dugu. Noski. Hemetik, eroglio maite zaitugu. Bigarrena, denpora. Atean utzi dizut. Atean utzi dizut. Atean utzi dizut. Oharra. Bai, oso ondo. A ber, kaldera bat, hori pixelatuta dago, ezta? Bai. Nik txartelan ez? A ber? Nik txartelan ikuste dut oharra. Sofina hau. Ondo, zakiltxu bet. Bai. Txitxiliñotxu bet. Txitxiliñotxu bet? Txikitxuri zelan. Bueno, nik denei pitilina. Bueno, Neurriak txikitxue oharra zen. Ederto, oharra, oso ondo. Bale, hirugarrena, denpora. Zein da zure favoritoa? Ne zer da? Nere. Zein da zure favorita? Zelaia. Nerea Zelaia. Nerea? Larrea. Ez? Nerea... Nolakoa da? Berdea. Nerea Ez? Zabala. Zabala bai? Joder. Renota. Dentistarenean, eta Ibar Zabal bat. Nere Ibar Zabal. Eta zaleak izango zarete, zuek ere, Ba. seguruenik. Bera ere mi luze zalea ote den. Bai? Oh. Badakigu baietz. Zute asmatu baina besarkada bat, berdin. Eta zuei, 60 puntu, ondo! Oso ondo! Bere oso zale gara, dugu, bai, ondo. Bizkorra, bai. Libeton, eroglifikoetan zen moduz? Etxetik ondo. Etxetik ondo. Etxetik bai. Etxetik ondo, etxetik jolas polita da. Mira, Bai. planteatu horrela, hau ere zuen etxea da. Ekintza ikastola! Hau ere zuen etxea da! Eroglifikoak! Venga, asmatzero goaz. Lehenengoa, denpora. Marrazki bizidun ederrak ikusten ditugu. ETB Irun. Oso ondo. Ikusten genuen non Irun, ETB Irun. Oso ondo. Bale? Jon, ikusi zu ete? Bai, ete bai. Eta eroglifikoa ikusi duzu. Si, pelikule bai hemen ez. Oso ondo. Animo, Jon! Bigarrena, denpora. Zein udalerri da? Andoain. Oso ondo. Vale. Do nota A-in. Ebrek ikusi dute hori da balio duen hemen. Hirugarrena denpora.
izugarri ongi ibili zen bertxotan, Jo. iaziko gara, zer? Ez? Puñetaz. Aitor Sarriegi? Ez? Ez. Bekoa zer da? Sandiegi? Sandia bata, ez da izan. Ez? A ber, hasiko gara, goizen zer? Pun. Ez? Jo. Jo. Bai, Jon zer. jo, ane, igarte buru. Jo, Joanes anez, Ilarregi, bale. hilar bat, Bai, eta begiri bai. bekenduta hilarregi. Oia da, Joanes hilarregi. zenbaterainokoa zen hilarra sandia, zer hori zen? Sandiegi, ez da bizen bat hori ere, baina bueno, ondo, aizue, 60 puntu! Osando, Eta ondo ari ginen, esaldi bihurriak heldu diren arte. Eta ondo hariko gara aurrerantzen ere. Bai ez da? Bai. Luzeak izanagatik ere osatuko ditugulako. ez, maiderri estres maila igotzen zaio. bai, momentu honetan. Pasa, bat. Bai. Oh, balio dezala estresak asmatzeko. Vale. Guazen, denbora. Aramaiora, Aramaiora, Joanes, gero. Joanes, gero, Gazta, ez? Idiazabal. Idiazabal. Jatorriko, Jatorri, Jatorri, Izeneko. Izeneko. Gazta Goxoa, goxoa, salduko dizu. Salduko dizu! Haupa! Osando, Eta ja, txutxumutxuka ere hasi bai, dira. eta ja hartuta. Ja, Usten, trukotxu hartuta. Maider, ikasi dugu Ondo. estresari ja hemen Bai. bidea. balio bat Ernen geratzen. non nabien ni, Auskalo. Guazen. Mendikan. Bigarrena, ea zerbait argitzen duen. Denbora. Maila, Maila. Amaia. Maila. Gorenean, Gorenean. ego, Ez da, Ez da A. Ez da U. Ez da I. ogei, Ogei. ogei urtez, Urtez. Aritu eta Aritu gero. eta gero. Ez da A. Utzi zuen. Eliteko kirola. Maiderren. Eliteko kirola, osondo. Osatu duzu. Vale. Ea denbora Gogoen barruan osatzen hartu. dugun. Oso arrastona. Irakurri dugulako, behintzat. Ea hirugarrena antolatzen dugun. Guazen, denbora. Londresko. Londresko. Olimpia. Olimpia. Jokoetan. Jokoetan. Brontzezko Brontzezko. domina irabazi Domina zuen. irabazi zuen. Osondo. Osondo. 12 segundo sobran, Ederto. Maider. Urrengo gehitu. Ez da posible. Garbine bihurrinek bere araua dituelako, eta hau ez da osartzen. Laugarrena. Denbora. borroka, Borroka. egitera, Ohituta dago. Ohituta dago. Baina Bai. emakume gisa, Emakume gisa. bai eta, kirolari gisa ere. Kirolari gisa ere. Hau paneskak. Bikain, 3 arrasto eta 80 puntu, zuen markabailura, eta arrastoak diote, Aramaiora joan ezkero, Idiazabal Jatorri izeneko Gazta goxoa salduko dizu, Londresko Olimpiar jokoetan brontzesko domina irabazi zuen, borroka egitera ohituta dago bai emakume gisa, bai eta kirolari gisa ere. Nor da? Maiderrunda. Maiderrunda, ikus ezagun komodina jokoan. Oso ondo, bai! Oso ondo. Ederto, Borrokan aurrena gaztagile gero, komodina, zuena. Maider Ainoa bikain. Eta puntu sorta polita irabazita. Ederto. Libe John, gero sokatira polita ikusi nahi dugu guk ere. Bai. Horretarako behar ditugu puntuak eta komodina. Bai, Denak bai. aldela. Nor arduratzen da esaldi bihurriez etxean? Aldana. Bai. Indarrak batu, eta guazen aurrera, denbora. Anguleman. Anguleman. Topatuko diren. Ez, anguleman. Eta getxon. Eta getxon. Topatuko. Ez, eta getxon. Egiten. Bereziak. Egiten. Dituz. Ez, egiten. Topatuko. Egiten diren, azoketan topatuko dituzu. Ez, egiten diren azoketan. Ale hauen. Ez, Hau. Bereziak. ez. Hau da, ale bereziak Ale topatuko bereziak, dituzu. hori da. Hau leman eta getxo. Vale. Segundu bat falta. Ordenatzeko burue, batez be. Venga, oso ondo. Aurrena asmatu eta gero urrengo asmatu. Ja. Errenkadan azten bagara lanak zailtzen direlako. Ea bokalak, Bai. Guazen, denbora. Ea, Eta gero kontsonante bat. Eta... ez da Ez da. literatura, Literatura. eta ez da Eta zinema. Ez da zinema. Baina, Baina, Bikain daki... beste bokal bat? biekin dauka zer ikusi, ez. Biekin Biekin dauka? Literatura. Ez, dauka? Letra, litera... Ez da li? lo. Lo? Lotura, joder. Lotura. Beti segundo txo batzuk bat. Ja. Bai. Venga, bazen. Orain bai, ez da? Bai. Bai. Hartu dugu martxata, venga, ba. Hirugarrena, denbora. Xabinaitor, Ez. Patxi, Patxi, Gallegok. Gallegok.
Xabinator. Izeneko. Ez, Pololoak. Xabinator. Eroiaren. Aventurak. Supereroiaren aventurak. Aventurak. Bai? Pololoak izen... Izeneko. Bildu zituen. Bildu zituen. Eta beste behi hortxe geratu garela. Asmatu atarian. Libe Jon, zuentzat ez dauka grazirik, bai guretzat bai. Oso politxan zuek ikusten, zurritzen, dantzan. Bai. Orain, zuek ere Animo, zorte hon. grazi pixka bat izan ezazuen, asmatu garrana. Horrela barre ingo dugu denok. Ardoz? Getxo honetazean. Zer? Laugarrena. Falta. Pasaka zailibe, ez bukatu. Vale. Ez bukatu, orain bukatuko dugu, bai? Mafalda. Demora, Mafalda. Batman eta Zakilixut. Zakilixut. Biltzen dituen bederatzigarren. Bederatzigarren. Artea da. Vale. Eta behin asmatzen hasita gainera. Segidan, Bat, 30 puntu, Libe Jon oso ondo. Mafalda, Batman eta Zakilixut biltzen dituen bederatzigarren artea da. Zer da? Bai. Komikia. Komikiak, ikuste ezagun. Oso ondo! Komodina! Oso ondo! Komodina sikiera irabazi dugu. Puntutan laburxiago geratu gara, soka, behira. Neurri erdiko daukazu kasu honetan. Ea zer gertatzen den, Ainhoak eta Maiderrek 220 puntuta komodina, Libek eta Jonek 110 puntu eta komodina. Bueno, sokatiro egiteko momentua iritsi da. Batera goaz. Bi komodin, iazelan erabiltzen ditugun, puntu aldea, baina hemen kontua denporarik ez galtzia da. Libe Jon, Bai. lehenengo erantzun hartuko dugu kontuen? Bai. Bale, azteko prest? Bai. Guazten denpora. Gipuzkoako zein herritekoa da Karra Lejalde aktore eta zuzendaria? Jaiotzez. Errenteria. Leintz Gatzaga. Nork jotzen zuen Trikitixa Alaitz eta Maider taldean? Maiderrek. Alaitzek. Zenbat konkorditu gameluak? 2. Oso ondo. 41 puntu. Bueno, hasi besterik ez gara egin, gaindi badago aldea, baina denbora ere bai. Ainhoa eta Maider animo zuei ere. Neskak denpora. Nor izan zen Everestera igo zen lehen mendizale euskalduna? Paso. Martin Zabaleta. Tintin Europako zein herrialdetan sortu zen? Belgikan. Oso ondo. Libe Jon, denpora. Zenbat orduko aldea dago Bilboren eta Berlinen artean? 0. Oso ondo. Ainhoa Maider, denpora. Zer erabiltzen dute artekariek apostuak jendeari helerazteko? Pilotak. Tenis pilotak. Oso ondo. Zehazki, tenisekoak direlako, eta tenisaren pare, batek asmatu, besteak ere bai, pin, pan, segi horrela. Libe Jon, zeuen txanda, denpora. Nola du izena Osasuna futbol taldearen entrenamendu zelaiak? Paso. Taxoare, zein jolasek du helburu 7 letra erabiliz euskalitzak osatzea? Barrexerka. Berbaxerka, gizakiaz gain beste zein animaliak egiten du irrintzi? Gastoak. Zaldiak, ze koloretakoa da isil-isilik kaia barrenean dagoen ontzia? Txuria. Oso ondo. Eta polita, uraren gainean, astoak arrantza egiten duelako, irrintzi, eta irrintzik orain Ainhoa eta Maider, etorri zaien puntu sorta ikusita. Denbora geratzen da, baina puntuei ustea komendi beti. Ainhoa Maider, denpora. Zein da adin txikiko transexualen familiak batzen dituen elkartea? Naizen. Oso ondo. Libe Jon, denpora. Zein da Italian bufalo esnez ekoizten den pizzetako ohiko osagaia? Mozzarella. Oso ondo. Ainhoa Maider, denpora. Batetik 22 zenbat aldiz agertzen da bi zenbakia? Behin. 6. Zenbat musika nota daude? 6. 7. Benur eta Eraztunen Jauna filmekin batera zein da Oskarretan sarituena? Paso. Titanic. Nola du izena flamenko euskaraz abesten duen talde donostiarrak? Sonakai. Oso ondo. Komodina esanen du. Bueno, sonakai, zuzen erantzutea ere komodina. Ez aurren paso esan duan aurra. Batek 6, aurrena besteak 7. Horregatik eten hori, erantzun bat eta bakarra, eta lehenbiziko hartuko dugulako kontutan. Eta aipatu du Maiderrek komodina, Libe eta Jon, zuek ere badaukazu, Bai. Eta erabiltzeko dago 33 segundo sokatira burutzeko. Denpora.
Telmo Irureta eta Itziber Garmendiaren sexberdinak obra ikustera joan ezkero, non eseri beharko gara? Gurpildun olkian. Oso ondo. Ainhoa Maider denpora. Etxetik gertuko ingurunean ekoizten diren produktuak zein kilometrotakoak dira? 0. Oso ondo. Libe Jon, denpora. Ze koloretako jaka ematen zaio Augustako torneoa irabazten duenari? Komodina. Berdea da. Primeran, erabilita, eta ondo erabilita, 19 segundo faltan, puntualde nabarmena, eta komodinaren jabetza Ainhoak eta Maiderrek. Neskak, denpora. Nola deitzen zaio eguraldi mapetan atmosfera presio bereko puntuak lotzen dituen lerroari? Komodina. Isobara. Ondo, erabiltzeko dagoelako, eta gerturatu gara azken txanda honetan, 13 segundo, komeni, bai ala bai, asmatzen. Denpora. Nafarroko zein aranez ari da Benito Lertxundi eskilgabeko elizen eremu emankorra esatean? Baldorba. Oso ondo. Oi, Bardorba. Ainhoa Maider, denpora. 20tik gora. Zenbat urtez aurkeztu du Andoni Aizporuk eguraldia? 27. 29. Zein da Araba eta Bizkaia arteko mugan dagoen mendirik garaia? eta denborak salbatu ditu Ainhoa eta Maider noski bukatu denerako eurek 188 puntu dituztelako, Lidek eta Jonek 122. Ondo. Berdintzen egin du, Entrenamendu apurtzi beti izen da, hau? Bai? Zer moduz? Libeton? Ondo, ondo, Txime ondo. soltata. Bai, Ezta? bai. Sokatira eta zer? Bueno, Zer izan da honena eta txarrena? Lehenengo momentu honetan? Bai, hitze zelan da, biurriek. Bai, esan Bai, behar bai, dut. definizioak. Ondo, definizioak, bakoitza Atletismo berantzat. pistara entrenatu da vuelta, bale? Bai, hoi da. Urrengo ikusten arte! Io, hala. Hau, irutik irugarrenez jarraian, Ainhoa eta Maider. Antza Aizpak, hirugarrena etxean dela, baina hemen presentere bai, norbait harri zaizue bultzaka, ze sokatira guztietan larriago edo errezago, beti gailentzen zaretelako, gaurkoan errenta pixka batekin, 188 puntu eskuratuta, denera, egin dituzu ez batuketak, Ez. 582 euro. Ondo. Oira, Dia, ara. ura berotzeko aparaturen bat edo, Kaldera hoi? Bai, Edo ontzin bi. bat. Ontzin bat. ea hori hobetzen dugun bizka bat, gaur zakuan jokoan, 6.187 euro. Ainhoa Maider, aisialdiko planetan esate baterako mendira joatea, izaten da? Bueno, Zuen gustuko zeregina? Ilusioz gehiago egikaritzea baino. Ze polita. Naturaz gozatzea gustuko duzu, Bai, bai, Bai. bai, bai. Bueno, adi, Euskal Herriko natur eremu babestuekin. Egingo dugu jolas eta zakuaren bilagoaz. Eremuak. Bizkaia, Araba eta Araba. Ondoren azalduko diren naturparkeak, biotopoak, dunak eta biosferak, Bizkaia eta Araba artean, edota Araban dauden asmatu beharko duzue. Hauek dira, hautatutako eremu babestuak. Urkiola, parke naturala. Tiola. Ezkara, gorbei aldea, mugan. legution hasiko. Ba... Bizkaian... Bakarrik... Nik uste legutioak izango dula, Aramaio? Bizkaia eta Araba. Bai. Venga, Bizkaia eta Araba. Urkiolako parke naturala, Bizkaia eta Araba artean. Izki, parke naturala. Ondo. Nik ez dakit ondon. Izki? Izki... Ez dakit, Araban. Ez dakit. Nik Araban. ez dakit. Bat. Jarriko dugu. Ez dakigu. Urrengoa, Gorobel, mendilerroa. Oroberroa. Ja, Bizkaia, Araba. Bizkaian, Bizkaia eta Araba artean, edota Araban. Bizkaia jarriko nuke. Bizkaia bak. Non jarriko dugu, neskak? Man, Bizkaia ineo. Venga, Bizkaia. Bizkaian jarriko dugu. Beste eremu babestu bat? Urdaibai, biosferaren erreserba. Hau,
Bizkaian, ausartuko gineake. Bizkaian bakarra. Maion. Bizkaian. Astondoko dunak? Astondo. Estondo. Dunak, Bizkaian ondo de dunak. Ja. Araban bai hor badia. Hondartza, barrukoak eta... Jarriko gara? Horrek da. Araba bakarra, o, bai. Eske, Dunak- Bizkaia araba horrek. Ja, Venga, dena araba, errazten araba dugu. jarri. Araban? Ba, dunak. Zui bali, Bizkaian da, Gorbeia, parke naturala? Gaur diz esan, nuke. Bitan, Bitan. Bizkaia araba. Bizkaia araba. Azkena, Guardiako Urmaelak. Tokitan dugu guardia, Araban. Araban, Araban, noski. Araban. Ja. Egin dugu bidea, ez demozkoa? Ba, Galduta, pixkat. Baina, bueno. Ez dakit. Baina, klaro. Urkiola Bizkaia eta Araba artean dago? Gorbeia? Oso ondo. Bi referentzia. Urkiolan, Anboto da tontorri garaiena, bertan aurki daiteke Mariren kobazuloaren erreferentzia mitologikoa, eta Gorbeia ere, Euskal mendizaletasunaren erreferente. Guardiako Urmaelak Araban jarri ditugu. Zuzena da? Izki, parke naturala? Trukakia. Trukakia dator, lau kontzeptu ondo asmatuta, jarritako baten bat aldatzeko aukera eskaintzen duena, edo ez. Eta pentsatzen duzuen bitartean, leno bezain zalantzati biliko gineake. Guardiako Urmaelak lau ezegunez osatuta, Izki parke naturala berriz Gasteiztik 30 kilometrora. Erabiliko dugu, trukakia? Nik ez Ainhoa dut Maider? erabiliko, damutu ingo da gero. Ez dugu erabiliko. Ez que hortxe dazkal zalantza. handina. Bakendu egingo dugu. Urdaibai. Biosferaren erreserba. Egon zarete? Bai, Non? kantatzen bai, non, zenura. Bai, ez naiz akorratzen horre eraikinean bertan. Eko etxea, nola bada. Sukarrietan, bai? Antxe. Zuzena da Bizkaia? Oso ondo. Trainerua de, zen berekoa. Etxe-etxean guk, ederto. Oka ibaiak sortzen duen padura. Da hain zuzen. Astondoko dunak. Zalantza, Ainhoa. Bai, bai, bai. Hoi biletan gehin bat. Astondoko dunak. Dunak. Etzen dituzten Bizkaian edo Bizkaia Araban ikusten. Bizkaia Araban nik uste ez, hor Urkiola Gorbeia hoi oso menditsua da, hoi edo kostan, edo barrukaldean behar du. Araba, astondoko dunak. Guain erdin izango. Bizkaian eta Gorobel mendilerroa tartean. Baina gertu ginen, eta gaur bai, Ainhoa eta Maider aurrera egiteko aukera badaukaguta, mihin luze bilakatu duzue zuen erreserba naturala, dagoeneko, eutxi horri beraz, €592 ja irabazita dituguta. Txoko ederrak Euskal Herria!